Eta mairu aurrera jarraitzen dugu martitzen honetan, Semendiaren 12. egunean Bizkaia Irratian goizeko izarretan irratzaioan. Bilbo erabate estalita daukagu, Pagasarri eta Ganeko Gorta ostonduta hodeien artean, eta sentsazio termikoa aurreko egunetan baino hotzagoa agerian geratzen da hori Markinako entzule batek esan deusku, 9 gradu dauki esala Markinan eta Bilbon momentu honetan 12 graduen bueltan gabils. EH Bilduko legebiltzarreko bozeroalea, Nerea Kortajarena. Egunon eta ondo etorri. Egunon. Zelan zauz? Oso ondo. Donostin epelago zegon eta pixka targiago hemen baino ondo. Oso ondo, oso kontentu hemen egoteaz. Ikusiko du, gero Euskal Metekoakaz egingo dugu berba, arratzalderako eurizar parradak iragarten dabez, baina informazio hori eurek. Euskal Metekoek zehaztuko deuzkue, gero txuago. Alkarrizketea, giza eskubideak eta bardintasuna aiatuz, asigurako neuke, izan be, emakundek indarkeria matxistea ukatzen daben diskurtzoak salatu gure dauz, azaroaren 25ari begirako kanpainan, Semendiaren 25ari egindako kanpaina horretan. Mezu negazionista horreetan, atentzinoa jartea, arreta jartea, fokoa jartea, egokia dela iruditzen jatzu? Bueno, iruditzen zait indarkeria matxistaren inguruan badugula erronka handi bat, ez? Eta badugula bagaltza betelan lan egiteko. Eta zentzu horretan, diskurso negazionista horiek zeratu beharko dira bai, argi dago, horien kontra egin behar da, egunero pairatzen ditugulako. Eta segurazko hori bezala behar ditugu horrelako mezuei kontra egiten dioten edo aurre egiten dioten politika publikoak, baita indarkeria matxista errotik zuzentzeko politika publikoak, ez? Oroar esango nuke azaroaren 20 hori bueltan dugunean eta azaroaren 30 ere gertu dugun horretan eta greba feminista handi baten urte horrena betetzen den honetan, bago dugula premia politika feministak politikaren lehen lerrora ekartzeko eta hortik bestelako politika publiko batzuk ere ikitzeko. Eta bardintasunean eta genero indarkeriaren kontrako burruka horretan zer dago egiteko? Ze Iñigo Errejonen kasuak bebai, leku eta etxe asko astindu dauz, orain dela gitxi jakin dugu epaileak kasua artxibatzea erabaki dauela, gurean daukagun arazo larrienetariko bat dela esango zenduke? Esango nuke badala, gurean bada arazo larri bat, gizartean oroar arazo larri bat den bezala, ez? Eta esango nuke honek eskatzen dula, askotan esan dugun bezala, politika publikoetatik ere, adostasunak bilatuta, bide bat egitea. Eta uste dezentzu horretan, badala gai bat askotan legebiltzarrera eraman duguna, legebiltzarretik edo planteatu genuen badagola premia bat, indarkeria matxista kasuei horrelako kasuen aurrean protokoloak eta rebisatzeko, azkeneko hilabete luzeetan eta ikusi ditugulako zenbait kasu protokoloiek fallo edo akatsak izan dituztenak, eta badago politika hauek indartzeko behar bat eta biktima hauek ere reparatzeko behar bat, ez, eta ildorretatik ere esan behar da guk aurkeztu dugula ekimen bat, datozen astetan eztabaidatuko duguna, eta ikusiko dugu horrek ere ze aukera ematen duen, ez. Oro har, berdintasunaren arloan eta indarkeria matxistaren inguruan uste dut badugula premia bat ere indarrak batzeko, eta diskurso negazionista horiei, baino bater zere jarrera matxista horiei aurre egiteko, eta jarrera horiek eta planteamendu horiek eskatzen dutela baita ere, alderdiok etxe barrutan ere begiratzea, Errejonekin gertatutako horiek eman ez daitezen. Giza eskubideen arloan jarraituko dugu, baina beste gai bateri oratuko dautzagu, arinegun, Domekaz, memoriaren eguna izan zalako. Hainbat urtetan, Galek, zein etak, hainbat hildako eragine bezan, atentatu horretariko asko ondinokarren argitu barik dagoz. Atzo, Eusko Alderdi Jeltzaleko Aitor Estebani egiten geuntzan galdera bera egingo deutzut. Atentatu horren egiletzak ezagutzeak zertan lagundu leike? Bueno, nik uste dut memoriaren egunaren bueltan ikusi genitunak ikusita eta oro harrez, esango nuke badugula premia bat etorkizuna, nolabait beste baldintza edo oinarri demokratiko batzuetan oinarritzeko beharra, ez? Eta esango nuke hemen, ematen direla hemen eta orain baldintza objektibo batzuk horietan bide bat egiteko, ez? Eta hori aprobetxatu egin beharko genukela. Oroar, uste dut badugula behar bat, eta desde logo Euskal Herria Bilduren konpromisoa hori da,
ba herri honetan herri honetan eta oro har dauden biktima guztiek eta biktima guzti horiek izan dituzten sufrimendu guzti horiek errespetatu eta aitortu eta nolabait reparatuko dituen memoria bat eraikitzeko beharra dugu, memoria inklusibo bat, memoria oso bat, memoria diskriminaziorik edo bazterketarik gabeko eta asimetriarik gabeko memoria bat eraikitzeko beharra dugula, eta uste dut hori dela bidea, ez? Momentu honetan hori dela jorratu beharreko bidea, eta askotan gizartea bera, ba, alderdiek planteatzen dugunaren aurretik dikoala, ez? Hoiek dira nolait elkarbizitza demokratiko bat eraikitzeko oinarriak, eta uste dut horretan eman beharreko pausoak eman beharko direla. Baina Galek eragindako atentatu batzuk Naparrarena berbarako argitu barik dago, eta eragindako beste batzuk Lidon epailearena bebai argitu barik, horrek argitzea garrantzitsua izango litzateke? Bueno, nik uste dut hori ez, esandakoa gertaera guzti hoien bueltakoa, bueno, pues rekorridoiek ikusi egin beharko da nola egin daitezken edo eman daitezken, baino hemen importanteena da biktima guztiek, sufrimendu guztiek bere rekonozimendua, bere aitortza hori izatea eta bide horretan lan egitea. Aldaketa fiskalari buruz egin daigun berba, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru aldundiek aldaketa fiskalak egiteko neurrien zerrenda luzea aurkeztu belako atzo. Iker Casanovak, EH Bilduk Bizkaiko Batzar Nagusietan daukan bozeroaleak, esaten eman atzo, ez dala erreforma fiskal bat. Kenkarien zerrenda bat dala eta behar dan erreformaren erdia baino ez dala. Honetaz, egogo eta egiten dozu? Bai, zerrenda luze bat zan, hori argi dago, eta nik esango nuke hori ez dala erreforma fiskal bat, ez? Atzo aurkeztu zitzaiguna, ahoz aurkeztuta zitzaigun hori, ze ez dugu oraindik dokumentorik, atzo aurkeztu zitzaiguna dala zera bat, retoke fiskal bat, eta hori baino ez, eta uste dut honek ere nolabait eskatzen duela holako hausnarketa bat egin ahal izatea, ez, nundi gatozen, ze momentutan gauden eta ze behar dugun, ez? Ze bada momentu bat gure ustez erreforma sakon bat eskatzen duena, ez? Batetik gogoratu behar dugu indarrean dagoen erreforma indarrean dagoen fiskalitatea dela Alderdi Popularrarekin garaian 2017an adostutako fiskalitate bat. Eta ordundik gauza asko pasa direla, mundu hau asko aldatu da, gure gizarteare asko aldatu da, beharrak ere asko aldatu dira, eta gaude erronka handi batzun aurrean eta esango nuke ukaezinak diren arazoen aurrean, ez? Aurrekontuak nik uste dut konstatazio bat izan direla, ze guk askotan esan dugu erreforma sakon hori beharrezkoa zela eta berandu atzera gehiegi atzeratzen ari zela, esan izan dugu anomalia bat ere badala gure kasua, ze Europan herrialdi gehienetan heldu diote erreforma sakon hoien bideari, eta hemen ez da horrelakorik gertatu, eta ikusi duguna da, eta niretzako aurten Jaurlaritzak aurkeztu dituen aurrekontuak badira horren konstatazio bat, ikusi dugu nola, momentu honetan diru sarreren prebizioa ez da bete, eta ez da bakarrik mutualistei egintzaien itzulera horregatik, bezaren inguruko aurreikuspenak ez dira bete, eta ez dira bete baita ere soziedade zergaren aurreikuspenak arabanez. Eta ikusten dugu oro har Jaurlaritzak adibidez, ez ditula aurreikusitako aurreikuspen horiek izan, eta praktikamente zorpetu behar izan duela 150%-ean gasto maila berdina mantendu ahal izateko. Eta horrek ze ekarri du, egin asmo den horren artean eta benetan egiteko dagoen gaitasun ekonomikoaren artean aldea handi bat izatea. Horren guk esaten duguna da momentu honetan eskuartean ditugun erronkak ikusita eta ditugun arazoak edukita, eta batez ere erreparatzen badiogu erretorikari esaten egin asmo dugun guzti horri, premiazkoa dugu erreforma sakon bat egitea. Eta atzo ikusi genuna zan, zerrenda luze bat, kenkarien zerrenda edo zaparra da, edo xirimiri handi bat gaur hemen duguna bezala, baino sakonean erreforma fiskal baten oinarrian dauden elementu zentralak ez ditu ikutzen. Ez du aipatzen edo oso era lauzuan da zehazgabean aipatzen da zera presio fiskalaren kontua, eta hori hitz egin beharreko kontu bada,
ez da hitz egiten ze bide egin behar dan errenta kapitalak eta lanaren kapitalak nolabait hoien artean dagoen distantzia hori murrizteko eta kontuan hartu behar dugu gaur egun nolabait langileen bizkar geratzen dela rekaudazioaren zati handi bat, ez da planteatzen zera sozietate zergaren inguruko planteamendurik, ez da fortuna hundien edo patrimonio hundien inguruko hori. Eta orokorrean planteatzen zaiguna da retoke fiskal bat, eta uste dut oso importantea dela, ez dula bermatzen diru sarrera nahi gehiago izango dugunik. Kontrara uste dugu diru sarrera horiek murriztu egingo direla horrelako planteamendukin eta uste dut hau ez dela behar dugun bidea. Dinozue lanaren erdia egitea falta dela, pareu daigun fokoa momentu baten kenkarietan. Kenkariak etxe bizitza bat alokatzeko edo saltzeko, ibilgailu elektrikoak erosteko, zaintzaileen kontratazinorako kenkariak bebai. Bilduk kenkari honekaz bat egiten dau, zeuen eretxia argitu eta gero? Kontua da, kenkari hoiek hoien zehaztasuna ere ezagutu behar dela, ez dugu ezagutzen. Guk momentu honetan zerga retoke honetaz da ezagutzen duguna, da batetik presaubar bat, bestetik filtrazio bat, eta egia esan, atzoko agerraldia baino, komunikabideetatik jasotzen ari gera, iaia detaile gehiago atzo jasotakoa baino. Ze ez dago dokumento bat ere, oinarri bezala, ba, honen inguruko lanketa itxuroso bat egin alizateko. Eta ez da inolako bilerarik izan, ba, hauek danak planteatzeko orduan. Uste dut, balorazio horiek eskatzen dutela usunarketa sakonago bat. Segurasko, hoien artean egon daitezke gauza batzuk hobeto daudenak, okerrago daudenak, baina uste dut, honek eskatzen duela planteamendu sakonago bat, kontutan hartuta gainera, ba, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta sozialistek, hemen Bizkaian gehiengoa badutela, baino Araba eta Gipuzkoan ez dute gehiengorik erreforma hauek aurrera ateratzeko, beraz ezinbestekoa dute hitz egitea. Beraz, zentzu honetan, uste dut, ba, balorazio horiek ere egitea koste egiten dela, batez ere ikusita hori, ba, gauza asko inguruan dagoen zehaztasun falta eta batez ere hori, ba, horrelako erreforma batek edo garaiek eskatzen duten erreforma batek eskatzen duelako, batetik herritarrek kokatu gaituzten lekuan kokatuta ikusten delako nahikoa gehiengorik ez dagoela horiek lurralde guztietan ateratzeko eta horrek eskatzen duelako elkarrizketa, eskatzen duelako negoziaketa bat, eskatzen du horren bueltan hitz egin ahal izatea. Eta hemen bi aukera bakarrik daude. Eta hori oso era argian, ez? Edo bagoaz planteamendu batera nun zerbitzu publikoak eta nun referentzia izango den Madri, eta baditugu orain agente batzuk eta eragile batzuk bideo hori markatzen ari direnak, eta hori, eta horrek ekartzen dituen zerbitzu publikoak, Ayusoren zerbitzu publikoak peperekin adosten dira, edo bagoaz, benetan garaiek eskatzen duten hausnarketa hori gauzatzera, bagoaz begia jartzera Europako herri aurreratu horietan, eta bagoaz, benetan, momentuak eskatzen duena planteamendu horiek egitera, aurrerako horiek egitera, eta hori Euskal Herria Bildurekin egiten da. Baina Euskal Herria Bildurekin adostasunetari iristeko, adostasun horiek landu egin berdira, eta gure begiradak ere presente egon berdu. Gaur bertan, Martitzen ez, Euskal Herria Bildu, Noel Danju, Eusko Jaurlaritzako Ogasun Sailburuagaz batzartuko da, atzo, Peio Txandianok, parkatu, Radio Euskadin esaten eban, beste proposamen bat jarriko dauela Bilduk mailaren ganean. Bigarren kasu honetan, urrian proposatutakoagaz alderatuta, bigarren honek zelako desbardintasuna dakar, batez be, zeintzuk arlori begirakoak izango dira proposamen barriak? Bueno, gukatzo esan genuna zan, aurrekontuen negoziaketarerako lehenengo bilera honetara, ze orain goz ez da egon beste bilerarik, ez dugu aukerarik izan kaso honetan ere inorrekin batzeko, eta bueno, aurrekontuek eskatzen duten hausnarketa horiek konpartitu ahal izateko, goaz ba, urrian egindako planteamendu horrekin, ze sinestuta gaude, eta gainera uste dut azken aste honetan ba, Trumpen garaipenarekin, baino bestela ere, Alemanian eta ikusten ari eran krisi politiko eta ekonomiko hoiekin, uste dugulako badala momentu bat, ez dala momentu bat segurasko, ez dagola mundua elkarri bizkarre emateko, eta momentuak eskatzen duela analisi
analisi bat egitea bere konplexutasun guztian eta hortik abiatuta, ba guk beti esan dugu eta berretsi egiten dugu azkeneko hilabete luze hauetan, ba jauziak ematea behar dugula eta politika struktural, politika batzuk eskatzen dutela aldaketa struktural bat herritarregi behar dituzten erantzunak emateko, eta ikuste genitula zenbait arlo, nun, bueno, behintzat retorikari dagokionean badauden gertutasun batzuk. Arlo horrek aitik galdetzen dut zuen, zeintzuk arlotan jarriko duzu azpimarra? Ba, aipatu genuen, ez? Baina guretzako funtsezkoak dira etxe bizitzaren arloa. Uste dute, bizi dugun emergentzia habitazionalak eta gazteek emantzipatzeko duten zailtasunak eskatzen duela arlo horretan jauziak ematea. Eta dana nahotan dauden auziak dira. Bestea, ba, aberastasunaren banaketaz ari garen honetan, ba, gutxieneko soldata propio bat zartzearen beharraren bueltan ere ikusten dugu bide bat egin daitekela. Zaintzaren alorrean ere uste dut ikusita eta onartuta Jaurlaritzak behingoz herrien artean ba, desberdinkeri izugarriak daudela, hor ere bide bat egiteko aukera ikusten dugu. Eta bueno, baita ere transizio politika, transizio ekologiko ikoaren politiken buelta horretan ere ikusten dugu, bueno, buelta horretan behar ditugula nolabait adostasuna jaso eta aldaketa estrukturalak egin, ez? Baina guk oso argi utzi dugu baita ere, bueno, Jaurlaritzak badu gehiengo osoa aurrekontu hauek ateratzeko, numerikoki kontuek ematen dute, beraz atera dezakete eta hori gainera gogoratzen digute maiz, baino nahi baldin bada esaten den bezala da oinarri hori zabaltzea eta Euskal Herria Bilduren babes politiko hori bilatzen bada, Jaurlaritzak lan egin beharko du, Jaurlaritzak lan egin beharko du eta gure begira da presente egon beharko da eta eman behar diren aldaketa estruktural hoiek planteatu beharko dituzte aurrekontu hoiek. Sumarrek atzo esaten eban aurrekontuak esako zala BAPEB guztetan. Alderdi Popularrak bat egiterako atea zabalik izten eban, esaten eban Laura Garrido Popularrak atzo, osasunean eta segurtasunean jarri dabela eureke azpimarra negoziazio horretan, eta gitxi gora bera biek ala biek 175 milioi euroko aldaketak aurkeztu dabez. EH Bilduren proposamena zenbakietan zifra horreetan be badabil? Bueno, Euskal Herria Bilduren proposamena lehenik eta behin Danju sailburuarekin konpartituko dugu, uste diferentzia politikoa ere importantea dela zentzu honetan, baino uste dut begiradaren garrantzia zifretan baino eta aurrekontu hauetan ere hala da, egin behar diren politiketan jarri behar dugula, ez? Ta politikek eskatzen dituzten aldaketa estruktural horietan jarri behar dugula. Eta desde luego guretzako hori da momentu honetan garrantzitsuena, ez? Uste eta geriko arazoak ditugula eta gauza berdinak eginez nekez lortzen direla helburu desberdinak. Beraz, esango nuke azkeneko astetan oso evidentea dela herritarrek behar dituztela segurtasun berriak, behar dituztela erantzun berriak, guk ageriko arazoak ditugu, ageriko erronkak eta horrek eskatzen du ba horren inguruko aldaketak eta politikak bideratu ahal izatea. Atzo, astelenez, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuakaz batzartu zinien, eta besteak beste, gitxieneko soldata bat lortzeko bultzadea eskatu zen UGT-ri eta Comisiones Obrerasi, beti be, Euskal Herriko ezaugarri sozioekonomikoetara egokituta. Zentzu horretan, zehaleako behar izana dagoela igertan dozue? Bueno, iruitzen zait, badagola behar bat guk batetik, guk gure erabakiak, guri dagozkigun erabakiak hemen hartu nahi ditugu. Eta, bueno, askotan esaten da, ez? Estatus berriaren inguruko eztabaida hori planteatzen danean, ba, zergatik nahi dezute erabaki, ba, horrelako gauzei buruz, erabaki nahi dugulako, eta konkretuki, herritarrei zuzen-zuzenean eragiten diren kontuak direlako nahi dugu hemen erabaki. Gure baldintza sozioekonomikoak oso desberdinak direlako, bere berezitasunak dituztelako, eta uste degulako, horiei egotkitutako politika behar dituztela kasu honetan euskal langileek ere, ez? Eta zentzu horretan, bueno, ba egia da atzo batzartu ginen Comisiones Obreras eta UGT-ko kideekin, lanaldiaren murrizketaren planteamendu hori ekarri zigutelako eta hala bilera eskatu ziguten lanen inguruan, uste dugu, bueno, hori badala interesantea den planteamendu bat, baina berrira hortan ere, ez? Han planteatzen ari dela da 27
2,5 orduetarako murrizketa bat egitea, aspaldi gainditua dagon planteamendu bada hemen, eta hemen 32 ordutan ginen, ez? Eta soldatekin ere antzeko zerbait pasatzen da. Espainiako referentziekin, ba, gutxieneko soldata hori horren igoera, importantea izan da azkeneko urtetan, horrek hemen duen helmena oso txikia da. Zemen, bataz beste dauden soldatak hortik nahiko gora daude, ez da guk behar duguna da, gure realitatera egokitutako gutxieneko soldata bat, hau dalako elementu funtsesko bat aberastasunaren banaketan, eta uste dut herritarrek bizi duten egoeran soldatek bere biziko garrantzia hartzen dutela. Hau ez da planteamendu bat orain egindakoa, azkeneko urtetan egindakoa da, 2022ko aurrekontuen akordio horretara iritsi ginenean ere Jaurlaritzarekin, hau zen aipatu genuen elementuetako bat, ez da bide horretan, Jaurlaritzak ez du biderik urratu zentzu horretan, baina uste dut momentu honetan bereziki importantea dela gai honi heltzea, ikusita zegoera ekonomiko dugun, eta behar duguna da Jaurlaritzak jarrera proaktibo bat izatea, ez ikusle bat izatea, baizik eta jarrera proaktibo bat izatea, eta aldeak, sindikatuak, patronala, mai batean biltzeko interpelatzea, eta bide horri urratzea. Eta horren inguruan, uste dut, adostasun politiko importante bat jostea oso garrantzitsua izango litzake. Amaitzeko, 12 egun barru, Zemendiaren, amaika egun barru, Zemendiaren 23an, azaroaren 23an, EH Bilduk, Bilbon, Nazinoa gara lelopean, kalera urtengo dau, manifestazioa egingo dau. Azken aldion, lurraldetasuna, buru jaubetzea, nazinoa, autodeterminazinoa, bidean lotzen dabil sanaren sentsaziorik badekozu? Nik uste dut ezetz, nik uste dut eguneroko politikek, eta oain bertan hitz egiten aginan horrek ez, ba gutxieneko soldataren inguruko kontuak, lanaldi murrizketaren kontuak, baino hortaz aparte, osea, gainuntzean gure etorkizuna antolatzeko behar ditugun politika guzti horiek eskatzen dutela burujabetza, eskatzen dutela guk hemen erabaki ahal izatea, gure etorkizuna eta hau da momentu krusial bat, ze orain hartzen ditugun erabakiek hartzen ez digutenek, belaunaldi oso bat zehatuko dute, baldintzatuko dute, ez? Beraz, usteet inoiz baino gehiago presente dagoela behar hori. Eta inoiz baino agerikoagoa da nola gurea den oso higatua, agortua zentzu horretan dagoen oso higatua edo mutilatua dagoen autogobernu bat, ez? Eta zentzu horretan jauzi bat emigiteko beharra abia puntu horretatik oso evidentea da, ez? Egunerokotasun horretarako, gure eskubideak defendatzeko, gure nortasuna defendatzeko, baino egunerokotasunean ere, egunero zeharkatzen gaituzten politika publiko horiek egin ahal izateko. Eta herri bat garela ere, errebindikatzeko, herri bat garelako, nazio bat garelako, eta hori erakutsiko dugu, edo hori erakutsi nahi dugu, azaroaren 23an ere Bilboko kaletan. Bederatzietarako 4 minutu baino ez, Nerea Kortajarena, EH Bilduko legebiltzarkidea. Eskerrik asko gaur, Bizkaia Irratian egotearren, eta egun ona igaro. Zuei eskerrak.